Bilbo artean, bizi izan naiz bizitza osoan, beraz hemengoa Euskal Herritarra, eta Noizko basoa deitzen da labur metraia dokumental sormen experimental pieza aurkeztuko dut aurten Nest saiean zinemaldian. Aipatu beharra dago, testuinguru zehatz batean hasi nintzela sortzen edo pentsatzen, dela Elias Kerejeta zineskolako testuinguruan, eta, bueno, justo, kurtsoa hasi berritan, pelikula batekin abiatu behar nintzen, eneukan argi, ideia desberdinak nituen, eta paraleloan, nire herrian, iniziatiba bat sortu zen, ekimen bat. Ekimen horrek lotura handia zuen, ordura arte duela urteak, buruan nebilkien gai batekin. Dala, basogintza politika, gure ingurua, eta zelan herritarrak edo jendartea harremantzen dan, eta zelan euren erabakiek ondorioa daukatenez, inguratzen dituen lursaiarekin, naturarekin. Eta horrela abiatu zen, nik kurtsoa aurrera egin ahala, herrian baso bat landatzen hasi ziren, dinamika desberdinak jarraituz, eta orduan herritarrak baso bat landatzen, imaginatzen ari ziren prozesu hori egin bitartean, nik pelikula hau imaginatu nuen, nik ere nire eskuekin izan dudan bezala, eta eskolako baliabideak aprobetxatuz. Askotan horrelako prozesu bat jarraitzen denean zinean, erronka handi izaten da gero muntaia, ez? Ez dakizu inoiz zer gertatuko den, prozesu horretan ez du inork ezer kontrolatzen, eta edo jendeari eskatzen diozu berriro antzestu ditzan zenbait estena edo bestela dana da jarraipen bat egitea eta behin material guztia daukazula, zuk zeuk pixka bat horri forma ematea, ez? Otan, kuriosia da neukan pixka bat jakiteko nola izan den zuretzako esperientzia hori. Bai, jarraipen hori egitea, ez? Filmatu zalde batetik, baina baita gero batean esaten, bueno, ze forma eman diezaioket honi, ez? Bai, galdera hona da. Guke, bueno, kasu honetan lehenengo aldiz jorratu dut filma analogikoan, eta hori niretzako erronka handi bat izan da, baina bueno, horrek ere eman dio forma ina handi batean pelikularen prozesuari eta pelikulari berari ere bai, ezta? Hasieratik argi neukana zen, kontzeptu batzuk igual argiago ekibar nituela digitalean filmatuta egongo balitz baino, ez? Esaten dugunagatik, azkenan mugatuagoa delako erabiltzen duzu materiala, eta orduan hasieran nik egin dut lan Ernesto Martínez Guzio deitzen da nire ikaskide batekin, berak lagundu dit kamera alorrean, eta gero beste bi ikaskiderekin ere, Malen eta Aizpearekin egin dut lan soinuan. Eta hasieran egiten genituen apur bat, zentzu filosofikoagoan agian, baina pentsatu pelikula honen erroa zein izan zitekeen. Eta horra hasieran niretzako erronka handiena edo gehien engantzatzen ninduena gaiarekin zen, zelan dan posible baso bat irudikatzea ikusiko ez dutena. Ekimen honetan parte hartu duten herritar gehienak nagusiak dira, gazteak ere badaude, baina badakite agian ez dutela baso hori ikusi ahal izango, ez? Eta orduan zelan eskaini aukera pertsona hauei baso hori ikusi ahal izateko. Eta aldi berean zelan guk filmatu baso bat zuhaitz gabe, ez? Eta hori izan apur bat erronka geneukana. Urrengo pista, hori izan zen erro handi bat, urrengo pista izan zen, genuela kokatu erdibidean gizakien eta naturaren artean, ez? Azkenan talka horretaz hitz egin nahi genuen moduren batean, eta orduan kamera denbora guztian kokatu nahi genuen lurretik oso gertu, lurrak begiratuko balitu bezala pertsona hauek, eta soinua ere berdin. Alegindu gara lur azpian sartzen soinua, ur azpian sartzen soinua, zelan entzuten duen baso horrek bertara datozen pertsona guzti horiek zelan hartzen dituen, eta horiek izan ziren hartu genituen lehenengo hildoak. Eta gero ja hortik, joan gara, batzen, egia da lagundu dagoena izan dela presio gutxi eukitzea, enekien pelikula baterako zen ere bez. Eta azkenan zen ikasteko eskolan nengoen bitartean ikasteko hartu dudan tresna bat edo, eta orduan presio horrek edo ez eukitzeak presio horrek nik uste lagundu nagoela asko ere bai. Bai, zure 3 eskolakide aipatu dituzu, askotan esaten da ez, zinea praktika kolektibo bat dela, ez dakit horren inguruan zerbait esan banez esan dezakezun ala ez, azkenan zure herria da, zure prozesua da, baina hor zinea izan da, beti dago horrelako talde izaera bat, ez dakit hori nola bizi izan dezu. Bai, egia da nik orain arte egin ditudan pelikula gutxietan nahiko bakarrik egin izan ditudala gauzak, eta baneukan gogoa zineskola batean egonda
ezagutzen dituen pertsona guzti horietatik ikasteko eta batera lan egiteko eta ekipo apur bat handitzeko. Hala ere oso txikia izan da eta erabili ditugun baliabide guztiak eskolakoak izan direnez, ez dugu produkzio handirik izan, guk eta eskolak ekoitzi dugu, ez dugu dirurik izan, orduan dena izan deneko militantziarekin, askotan sinema ere horrelako izaten dela, ez? Eta militantea. Kasu hori izan da, baina gozada bat izan da. Nire klasekideak lehenengo momentutik esan zuten baietz, oso ondo ulertu dute proiektua, baina ulertzeaz gain, nik ikusten dituen gauza asko ere ikusten zituzten eurek, eta noski, proiektua oso pertsonala denez, nire herrian gertatzen denez, nik asaldu behar nizkien agian gauza asko ez, testuingu hori ulertzeko eurek nola kokatu esparru horretan, baina hortik aurrera euren begirada eta entzumena jarri diote piesari eta gozada bat izan da. Eako jendeak, basoaren proiektua egiten ari ziren jendeak nola hartu zuten zure proposamena? Egia esan ezagutzen hauten ez gehienek eta ohituta daudenez nik kamera batekin ikustera inguruan, nien asalpen askorik eman behar izan. Aipatu nien, bertara joango naiz zuek lehenengo landaketa egiten duzuenean, nien asalduko naiz, baina ez dut lurrean zulorik egingo, zenbait kidera emango ditut nirekin, eta, jakin dezazuen, nahi dudala egin dokumentaltxu bat, edo pieza berezi bat, labur bat, ekimenaren inguruan. Eta listo. Eta danak egon ziren prest, asko lagundu naute ere bai. Orokorrean itzi diegu egin behar zutena, eta ez diegu asko zuzendu. Gu jarri garaan eta legendu gara ez oztopatzen lana. Baina, azkenean 4 edo 5 asteburu izan dira, filmak eta asteburuak, eurentzako landak eta asteburuak, eta azkenengoetarako eurek ere dinamika horretara bituta laguntzen ere ibili dira gurekin, ideiak konpartitzen, eta politena izan zen, behin prozesua amaituta, landatutakoan basoa, gonbidatu nituela zenbait bertara basora joatera ikustera ia zelan zeuden azten zuaitzoiek ez eta hitz egitera. Eraman genituen mikrofonoak eta egon ginen 2 ordu luze hitz egiten ekimenaren inguruan, eta eneukan argia hori pelikularen parte izango zen ala ez, baina uste dut pelikulak gainditu duela pelikula bera, eta sortu direla gauza bereziak herrian, niretzako ere harremantzeko herritarrekin, ez dakit, beste zerbait eman didatenak. Ze polita. Orain galdetu nahi nizun pixka bat, Elias Kerejeta Zineskolaren inguruan. Argi eta garbi, beti botatzen da faltan denbora gehiago. Ni pozik biziko nintzateke Elias Kerejetan 3 urtez gutxienez, beti esaten dut. Eskolan 3 ibilbide desberdin daude ez, ni sorkuntzakoan nago, eta naiz da mutzen, ezin naiz da mutu, baina noski aukeratu halko banu egingo nituzke 3. Lehenengo urte baten artxibo egingo nuke, gero komisariotza, eta azkenengo urte hori zalantzarik gabe. Baina, bromak kenduta, izan da espazio oso askea niretzako, nik horrela sentitu dut, orain arte egin ditudan ikasketekin alderatuta, heldutasun maila handi bat eskatzen duena ikasle bezala, eta hori ere eskertzekoa da ez, tratatzen gaituztela, eskolak tratatzen gaituela, zinemagile bezala, lehenengo egunetik. Eta horrekin lotuta, oso lotuta dagoela eskola, input desberdina jasotzera zurrunbilo bat, agian zaila da askotan horietan sakontzea, ez duelako denborarik, ez duelako astirik ematen, baina bai ematen du aukera egiteko eta egiteko. Eta testuingurua ezin hobea da horretarako nire ustez. Eta azken galdera ez dela oso erresa, baina, hori egiten dizugu unesteko parte hartzaile guztiei. Dela, zer den zinea zuretzat? Zinea niretzat, zinea asko daude, ez? Eta zinearekin harremantzeko modu desberdinak daude. Baina zinemagile bezala edo, sortzaile bezala, niretzako da erabakiak hartzera behartzen hauen medio bat, nik uste sortzea orokorrean erabakiak hartzea dela, edozein dela ere, baina uste dut konexio berezia aurkitu dela ikusentzun askarekin, baliabide asko ematen dizkizulako, aukerak infinitoak direlako, baina beti emaitza bat bakarra izango da, ez? Orduan, konstiente izatea hartzen dituzun erabaki guztietaz, inkonstientek hartzen dituzun horiek ere ze ondorio dauzkaten, niretzako zinema hori da, erabakiak hartzeko espazio bat.